Grabatzen ari garen unean, gaueko 11:47 igaro diren honetan, Realak eta Salonikako PAOKek anoetan jokatu duten Europa Ligeko Liga faseko 8. jardunaldiko norgehiagokaren analisia egingo dugu. Garaipena Realarentzat izan da 2-0 emaitzarekin eta honen bestez Imanolenak berriz ere sentsazio onak hartu dituzte. Gogoratuko dugu, aurreko jardunaldian Realak sekulako belarrondokoa jaso zuela anoetan Getaferen aurka huts eta 3 galduta, PAOKek berriz bat eta huts irabazi zion Greziako ligan Lebadiakosi eta ondorioz bi taldeak oso dinamika ezberdinetan iritsi direla esan daiteke. Hamaikakoak errepasatuko ditugu analisiarekin sartu aurretik, Erreala 4-3-3ko ohiko sistemarekin irten da, Marrero izan da ATP-an, berrikuntza ugari egin ditu Imanolek, egia esan gaurko norgehiagokak ematen zuen, beta apur bat horretarako ia Reala sailkatua baitzegoen, eta aurrekoan gaizki joan zen zerbaiti aldaketa bat emateko, Imanolek apur bat sistema aldatu beharrean jokalariak aldatzea erabaki du. Odriozola izan da, eskuine galetik, Sergio Gomez ezkerre galetik, Elustondo eta Ager atzealdearen erdialdean, Zubimendi euskarri moduan barnekaldetik Marinek eta Braisek lagundu diotela, eta goian eskuinaldetik Xeraldo Beker, ezkerraldetik Ander Barrenetxea, eta goian gaurkoan aipamen berezia egingo diogun, horri Oskarson beno, eta PAOK honelaxe irten da, Razvan Lukeskuk 11 jokalari hauen aldekoa apustua egin du, Kotarski izan da ATP-an, 4-3-1 sisteman, lauko lerroan eskuinaldetik Joni, hau ligan eta jokalari ezaguna, besteak beste Zeltan eta Atletico Madrilen, naiz eta ez zuen jokatu, Atletico Madrilek bere garaian fitxatu zuena, Baba izan da ezkerraldetik, Mitxaildis eta Keziora atzealdearen erdialdean, Euskarri bikoitza osatu dute Suabek eta Ozdoefek, erdipuntan izan da Kamara, eskuinaldetik Despodov, ezkerraldetik Tyson, eta goian Brandon Thomas, hau ere Iruña aldean ezagun zarra dute, besteak beste zenbait denboraldi Osasunan egin baitzituen Brandon Thomasek. Partida egia esan Realarentzat ez da ongi hasi, gauzak diren bezala, lehengo asteko partida horrek zalantza ugari utzi zituen txuri urdinen zelaian, anoetan, batez ere porrot mingarria izan zen, baina ez zen mingarria izan bakarrik porrota bera, baizik eta taldeak erakutsi zuen joko eskasa, ez? Eta hori hobetze aldera edo, iritsi da gaurkoan Reala, egia esaten da ez, batzuetan ez dagoela ez zerroberik, gaizki jokatzen duzun batean, ahalik eta denbora gutxienera norgehiagoka bat edukitzea hori hobetzeko. Eta esango nuke gaur hori egin duela Realak ez, atzo Imanol prentxaurrekoan oso baikor ikusi genuen, eta, ikusten da ez, taldeak azkenean badaukala talentua, badauka, ez dakit, gola ere, gaurkoan ikusi da baietz, golegiak badituela, eta, ia da, hasiera horretan, naiz eta partida ez da aukera askokoa izan, baina gaur behar bada egaletan ez, erasoan falta izan zaio zerbait Realari hor, Ander Barrenetxea ikusi dugu, tarteka baloi batzuk eta barnekaldera sartzen eta abar, baina Xeraldo Beker ikusten dugu oso kamuts. Eta hori Realarentzat ez da inondik inora ere albiste ona Xeraldo Beker horrela egotea. Azken finean Beker jokalari azkarra da, baina izkin egiterako garaian asko kostatzen zaio, ez dauka konfiantzarik eta horrekin asko galtzen du Realak. Beste jokalari bat aipatzekotan ere, Unai Marrero gaurkoan aukera eman dio Imanolek, eta ongi baino beto aprobetxatu da Azpeitiarrak, atea utxean usteaz gain, horregia da izan dituela pare bat baloi goitikan, behar bada ez dituenak oso ongi atera edo hobeto atera zitzakeenak, baina hor batez ere partida hasieran egin dituen pare bat geldik eta hor Realak sekulako zuloak utzi ditu atzealdean une batean, eta hor Marrero kongi erantzun du,
eta bestalde batetik gaurkoan albiste txarrak ere atera behar dira, eta hori Álvaro Odriozola izan da. Eskuina egal horretatik, benetan bat ere, eta behin eta berriz esaten ari naiz, bat ere konbentzitzen ez nauen jokalaria, asko galdu du, lengo orain dela 6-7 urteko Odriozola horrek, jada ez du egaletatik lasterka lehen bezala egiten, ez ditu desberdintasunak hortikan markatzen, ez dio sakontasunik ematen realari, eta gaurkoan ere ikusi da, gainera defentsan ere atzealdean oso kamuts ikusi dugu, erreztasun handiarekin sartzen zitzaizkion, eta paokek apur bat hortikan erasotu du, ez, Álvaro Odriozolaren egal horretatik, eta hortikan ikeragarri sufritu du Realak, baina eutsi dio talde txuri-urdinak, eta 43. minutuan, egia da hor une batzuetan sakontasunik gabe ikusi dugula Reala, Brais ezin aurrelariak bilatu eta abar, baina hor Xeraldo Bekerrek izkin egin du hemen bai, erdiratu eta horri Oskarsonek bakarrik erdiko aurrelari baten, punta-puntako aurrelari baten gola egin du. Ikeragarria izan da horri Oskarsonek partida batean Realak azken 5-6 partidetan egin ez duena egin du. Hau da, buruz gola sartu. Hau da bere eginkizuna, Imanolek gaur konfiantza eman dio, orain artean hasieratik apenas jokatzen ari zen Islandiarra, eta gaurkoan buruz Atezainak ukitu du hor, baina Oskarsonek gol bikaina egin du egia esan, eta oso garrantzitsua Realarentzat berriz ere golarekin berraurkitu direlako txuri-urdinak, eta jada gol honek erabat ondoratuta utzi du Paok, gero gainera atera eta segituan epaiak balio gabe utzi du Oskarsonen beste gol bat, hori ere erdiko aurrelariaren seneko gola izan da, presiora joan, Atezaina urduri jarri, baloiak kendu dio, baina ez dakit, kanpora joango zen, zapaldu egingo zion eskuan Atezainari edo zer, baina kontu epaiak berehala gola balio gabe utzi du. Atxeen aldian aldaketa bat egin du, Imanolek Álvaro Odriozola kendu du, eta Jon Martin atera. Odriozolaren aldaketa logikoa zen, lehen zatian gainera txartela erakutsi diote, baina oso kamuts ari zen, bere egaletik denbora guztian sartzen ari ziren, ez zuen inolako sakontasunik erakusten, eta hemen ulertzen da, ez gaurko partidan ulertu da apur bat, Imanolek zergaitik ez dion konfidantza gehiago ematen, ez dagoelako ongi, ez dagoelako Realak une honetan exigitzen duen maila horretan, eta aldaketa egin du, Aritz pasada eskuine galera, eta Jon Martin hor erdialdean egia da, hasieran hor, edo une batean eduki duela akatzen bat, baina bestela oso ongi ikusi dugu, orainik ere gogoratu behar da gaztea dela, ez dituela minutu asko, eta hori ere oso kontutan hartzekoa da, baina benetan sekulako proiektua dauka, atzelari honetan Realak. Eta bigarren gola, Aranon Aritz Elustondoren erdiraketa batetik, berriz ere horri Oskarsonek gola kalko bat izan da, hor sekulako errematea egin du beste behin ere, Atezainak apur bat ukitu, baina baloia saraetara joan da, eta horri Oskarsonek bere bigarren gola egin du, erreibindikatu egin dela esango nuke gaurkoan aurrelari Islandiarra, 2 gol egin ditu Realak, 2 berak, 3. bat ere sartu du, baina balio gabe utzi diote, egia esan, norbaitek zalantzak baldin bazituen edo, mutiko honek gola daukala erakutsi du gaurkoan. Gero, minutuak gol honei jada erabat ukituta utzi du Paok, ez jada apenas presionatzen zuten goian, jokalariak oso kamus ikusi ditugu hortikan aurrera, erabat burumakur, eta 55. hor beste aukera bat ere izan du, Garbia Oskarsonek jada hori eromena izango litzakea noetan, baina ez da gola izan hori, eta 73. minutuan egin du Imanolek beste aldaketa bat, Zubimendi kendu du, eta hola Sagasti sartu, ongi iruditu zait, Zubimendi kentzea azkenean, 2 eta hutseko emaitza, nahiko bermatuta daukazu, sailkatuta zaude, eta ia da, partida hasieran apur bat zelai erdi horretan eta oreka emateko ez, atera du Zubimendi, gaurkoan beste behin ere erakutsi du zenolako oreka ematen dion batez ere Realaren baloi irteerari, eta gero
zenolako presentzia duenez Realaren bigarren lerro horretan erasora iristen denean, eta iristeko gaitasun handia daukazu Zubimendik, eta hori ere gaurkoan erakutsi du, baina benetan partida bikaina gaurkoan ere Uliakoak, eta Ola Sagasti atera da. Hortxe berriz ere Donostiarra, txofrekoa hain zuzen ere, eta beste behin ere bere minutuak ongi baliatu ditu, egia da partida esan genezake erabakita zegoela, baina zelai erdi horretan apur bat Braisekin eta Pablo Marinekin, Pablo Marin ez du aipatu, baina gaur 80 minutua jokatu ditu, esan presentzia handia ere ez du izan taldean, baina bete du hortxe bere lana eta ezkutuan edo, baina fin aritu da Errioxarra. Eta 73. minutuan Ozdoev kendu du Konstant Elias sartzeko, Ozdoeven norgehiagokaz hitz egiten hasita edo zelai erdi horretan, ia da Paoki hasieran oreka eman diola, baina gerora Reala pixkanaka nahiko erraz sartu dela esan daiteke, eta hortikan sufritu dute, eta gero jada azkenean Paokek egin dituen aldaketak ez dira esango du partida irabazteko bai, baina azkenean aldaketa erasokorrak egin dituzte 71. ere Brandon eta Despodov kendu ditu, eta Xoretire barkatu eta Txalov sartu, azkenean zerbait behar zuen Paokek partida iraultzen saiatzeko, baina ez Realak oso kontrolpean zuen partida, Pau da amore emanda zegoen, gogoratu behar da gainera Pauk bera ere sailkatua zegoela, beraz ez dutela erabateko intentsitatea ere sartu. Eta horixe, Brandonen partida zer esan, ia da, lehen da biziko minutuetan hor Realak utzitako zulo batzuen ondorioz aukeraren bat edo beste izan duela, baina gerora apenas ikusi dugu oso ongi beteta zuten zulo hori Agerdek eta Aritzek partida hasieran, gerora Jon Martinek ere ongi bete du, eta Despodov ere kendu du, Despodoven inguruan, esan hor behar bada kamararekin batera edo desberdintasun gehien markatu dituen jokalaria izan dela, eskuinalde horretatik batez ere Sergio Gómezen egaletik eta saiatu da, baina inolako arrakastari gabe, ezta. Eta gero minutuak aurrera joan ala, egia da, apur bat baloiaren jabetza ere alternatu dela, banatu dela, ez tarteka Paokek zuen, tarteka Paokek Realari eman behar zion ala beharrez, eta Reala ongi aritu da baloia mantenduz, eta 73. minutuan aldaketa bikoitza Oskarson eta Barrenetxeak kendu ditu. Oskarson logikoki txalo artean joan da Anoetako zaleen gandik, bestalde Barrenetxeak partida ona egin duela esango nuke, ez du behar bada bere egaletik beste batzuetan bezain besteko desberdintasuni markatu, baina hor izkin egiten, barnerak joaten ere askotan ikusi dugu, gaurkoan behar bada azken partidetan egin ez duen zerbait, eta hori area zapaltzea izan da. Egia da Sergio Gómezek askatasun handia eman diola, ez gaurkoan Sergio Gómezen lana gehiago defentsan izan delako, eta horregatik ezkerregaleko jaun eta jabe erasoan Ander Barrenetxea zen, eta nik uste askatasun horrek ere eman diola motivazioa, eta bestalde horri Oskarson zer esan honetaz, ez? Bi gole egin ditu, Imanoli esan dio ni hemen nagok, eta nik golak sartzen dizkiat, eta horixe, eta Takeku eta Oiartzabal atera dira, Take saiatu da, gainera fresko dago, oso momentu honean dago Kubo, eta gainera fresko irten da, gauzatxoak egin ditu, eta Oiartzabal ere, saiatu da, hau ere, behar beste partida batzu eta baino presentzia gehiago izan duela esango nuke, jokatu dituen 17 minutu horietan, baina orokorrean jada partida erabakita zegoen, eurak saiatu dira zerbait egiten, baina ez da euren beharrik izan zorionez gaurkoan, eta azkenik, 81. minutuan Sergio Gómez kendu du Javi Lópezen ordez. Sergio Gómez azkenean edozein postutan jokatu dezaken jokalaria da, gaurkoan ere nik uste ezkerregal horretatik bere lana fin bete duela, eta azkenerako sariarekin, ez, eta hor Javi López azken minutu hori jokatzen egin du, hor igoeraren bat edo beste saiatu da erasoan, baina bere beharra ere ez zegoen, eta
Horixe, azkenean Reala sailkatu da, sailkatua zegoela esan daiteke, azkenerako 13. postuan bukatu du liga fasean, aldiz PAOKek 22. postuan, larri sailkatu dira, gola beraxa tarteko, baina horixe, Realak 13 punturekin, ustez AZ Alkmaar edo Midtjylland izango ditu aurkari. Hauxe beraz, esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango zuen, bitartean izan agur.